Arozamenak lesak aurkeztu digu. Eta lesakan gauza unizode, tartean hau, Linurrenborda sagardotegia. Sarreran aipatu dugu zein berezia izan den Linurrenborda guretzat. Hamarkada luzeetan bertsolaritzak abiarik eduki badu Euskal Herrian, ura sagardotegia izan da. Han elkartzen ziren gaur gure sozio ditugun garai bateko bertsolari hauek. Kupelaren epelera, orduak eta orduak bertsotan pasatzeko. Noski, ongi badakigu sagardotegietan eurek egoteko bertso emakume batzuk ari zirela baserrietako sukalde xokoetan bertsotan, isilpean. Lesakak ere badu bertso eta sagardoa ertxiki uztartzen dituen paradisua. Ezin zitekeen bertzela izan. Juan Mari López bertsolari Oiartzuarrarekin eginen baitugu topo bertara sartu eta segidan. Bertsoak jatetxe guztia bustitzen du, sagardoaren gisa, bertzela begiratu ingurura. Ongi dakigu Lazkao txiki ere bazela sagardotegian orduak eta orduak pasatzen zituen bertsolari horietako bat, eta bertsoa bertze maite zuen sagardoa zintzurra bustitzean. Sagardoari bertso ederra jarri zizkion, hau da Lazkao txiki sagardoari kantuan.